Gaixorik zegoen batean ontza, eta sendagarririk ez zegoela beretzat lurrean. Erregutu zion bere amari egiteko santuei, eskaintza edo promesak bere osasunagatik. Amak erantzun zion: Nire umea, egingo dut eskatzen didazuna, baina beldur naiz entzungo ez nautela santuek. Oroi zaitez zenbat lapurreta eta ditugun zuk eta nik eliza barruetan. Nola loitu ditugu aldare edo eliza mahaiak? Ipuin honek esan nahi du gaitz handiak egin dituztenen noraezeko ezinbesteko eta estutasunak eraginiko eskaintza eta eskariak alferrak direla, lehenago garbitzen ez bada bihotza. Santuak bere alde edo bando eduki nahi dituenak mugonez edo lehenaz irabazi behar dituela. Osasun egunetan atsegin eman behar dietela. Estura ordu eta gaixotasunean adizkide ongirentzat eduki nahi dituenak. Santuei ondo esan eta lehenaz bera adizkide izan.